Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan Peio Cañamares izango dugu Nafarroako herri kirol jokoei buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, maila 1780ean, Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoa Pirinio Atlantikoak departamentuaren barnean geratu ziren. Frantziako Batzar Nazional Konstituziogileak herrialdearen banaketa administratibo berria onartu zuen. 83 departamentutan banatu zen. Prefetura Pon kokatu zen. 1873ko egun berean, Benita Asas Manterola jaio zen Donostian. Bere garaiko egunkari feminista garrantzitsuenetako biren zuzendaria izan zen. El Pensamiento Femenino eta Mundo Femenino. Espainiako emakumeen elkarte nazionaleko presidente ere izan zen. Espainiako estatuko mugimendu feminista sortzen lagundu zuen. 1940ean, ezkertiarra izatea egotzita, erregimen frankistak deserrira zigortu zuen. 1942an erretreta eskatu eta Bilbora joan zen. Bertan hil zen 1968an. Mende baten ondoren, 1976ko martxoaren 4an, bezperako Gasteizko hilketek tentsioa areagotu zuten. Poliziak egindako sarraskiaren ondoren, greba erabatekoa izan zen Arabako hiriburuan, eta Hego Euskal Herriko gune industrialetara hedatzen ari zen, langilek deituriko asanbladen bitartez. Bilboko Unibertsitateko ikasleek ere greba mugagabea deitu zuten. Eta Bilbon eta Donostian, poliziaren eta langile eta ikasleen arteko enfrentamenduak izan ziren sarraskia salatzeko manifestazioetan. Gasteizen barrikadak etengabeak izan ziren, eta poliziak armadari laguntza eskatu behar izan zion. Hiria inkomunikatu egin zuten eta sarrera irteera guztietan Guardia Zibilaren kontrolak ezarri zituzten. Azkenik, 1980ko martxoaren 4an, lehen aldiz antolatu zuten Lilatoia Donostian, emakumeen lasterketa. Antolatzaileek Irlandan egiten zen emakumezkoen lasterketa batetik hartu zuten ideia, eta martxoaren 8 inguruan egitea proposatu zuten. Kale okupazioa eta emakumeen ikusgarritasuna helburu jarrita. Lehen urteetan zailtasun handiak izan zituzten, irainak eta mespretsuak jasan behar izan baitzituzten gizonezkoen aldetik. Urteekin indar handia hartu duen ekimena da, eta lehen urtean parte hartu zuten 130-150 korrikalarietatik, 6.000tik gora izatera heldu dira zenbait hamarkadatan. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean, Kondestableko zibiboxean baita ere, Oteiza ieslerroak hitzaldietan, Jugando con Oteiza, Kapi Corrales Rodrigañezen eskutik arratsaldeko 7. Martxoaren 5ean, ostegunean, hitzaldi irisgarria euskeraz. Sarasate pasealekua, historia eta modernitatea, 3. Ponpeloko zibiboxean. Ostiralean, Iturramako zibiboxean, Femkultur zikloaren barruan, dantza, antzerkia, umorea eta musika zuzenean Mar Gomezen eskutik, arratsaldeko 7, larunbatean, Femkulturen barruan, Silvia Batetek erkas dantza ikuskizuna eskainiko du 7 Iturramako zibiboxean. Eta igandean, leku berean baino goizeko 10 eta 12 En Movimiento ikuskizuna egingo du. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek Espainiarekin merkataritza guztia moztuko duela iragarri du, eta aliatu txarra izatea leporatu dio. Lehenengo puntuan, Sánchezek rota eta moron baseen erabilerari uko egin ondoren, mehatxuak areagotu ditu. Bigarren puntuan, Iranen aurkako gerra, ia 800 hildakorekin, Persiar golkoan zehar edatzen ari da. Hirugarren puntuan, AEBak lider moderatu baten bila dabiltza. Argazki nagusian, birpopulazio astearteen programako parte hartzaileak, atzo hartetan, Iruñeko Erresumako Museo Etnografikoaren aurrean. Honen titularrean, Gazteak landa eremuen defentsan.
Astearteko birpopulaketak artetako berrikuntza eta ekintzailetza planak nabarmentzen ditu. Tartean, langile eskasiak kamioien erregistroa blokeatzen du. Garraiolariak trafiko sailak dozenaka kasu argitu gabe pilatu izateaz kexatzen dira. Eskuineko berrietan, Frankis Barreko zerga aholkulariak faktura faltsuak jaulki zituen akzionaren izenean. Jarraian, gobernuak 1976ko Gasteizko sarraskiaren inguruko sekretua ez kontatzen jarraitzen du. Azpian, Zabalak 4 hamarkada ospatzen ditu enpresetan berrikuntza sustatzen. Azkenik, Sofia Morok heriotza zigorraren aurkako alegatu bat eraiki du kondestablen. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Iranen aurkako gerra. Trumpek Espainiarekin merkataritza etetea mehatxatzen du. Lehenengo puntuan, baseen erabilera ez usteagatik aliatu oso txarra dela dio. Bigarrenean, gatazkak gora egiten jarraitzen du eta burtsa berriro amiltzen ari da. Hirugarrenean, Sri Lankako 8 mir nafarrek bizitako odisea. Irudi nagusian, Miguel Vital, Iruñean bizikleta elektrikoen alokairu sistema martxan jarri zeneko artxiboko irudi batean. Honen lerroburua, udalbatzak ito egiten gaitu. Eskuineko berrietan, aholkulari batek baieztatzen du Koldoren aginduz faktura faltsuak sortu zituela. Ondoren, ingeniari bat atxilotu dute muga meategiko lizentzia desblokeatzeagatik. Azpian, Nafarroak 1588 lanpostu irabazi ditu otsailean. Goiko berrietan, bakardadearen aizpak, eskaileran. Bestetik, Gillon Lee, Iruñera itzuli den biolin jotzailea. Azkenik, inoiz ez naiz zoriontxoago egongo hemen baino beste klub batean. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Poliziaren jarduna gaitzestera mugatu da Madril M3-aren 50. urte hurrenean. Lehenengo puntuan, hainbat ekitaldi egin dituzte Gasteizen Espainiako poliziak hil zituen langileak oroitzeko, eta milaka lagun elkartu dira arratsaldean egin duten mobilizazioan. Bigarrenean, martxoak 3 elkarteak, sindikatuek, EAJak, EH Bilduk eta beste eragile batzuek erantzunkizuna aitortzeko eskatu diote Espainiako estatuari. Argazki nagusian, martxoak 3 elkarteak eta sindikatuek atzo arratsaldean egin zuten martxa, Gasteizen. Beheko irudian, eraso batean hil zituzten eskolako haurren hobiak, atzo, Irango Minab hirian. Israelek botere guneak bombardatu ditu Iranen, eta Libanon sartu da. Ondoan, Osakidetzak txertoen trazabilitatea kontrolatzeko sistema bat ezarriko du. Azkenik, Reala edo Atletik, Anoetako derbian erabakiko da gaur kopako finalista. Goiko berrian, 19 emakumeren obrak bildu dituzte eskultoreak hemen orain erakusketan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gasteizek mende erdiko zigorgabetasuna salatzen du. 1976ko martxoaren 3ko biktimak oroitu zituen egia, justizia eta zigorgabetasunaren amaiera eskatuz hainbat ekitaldi eta martxarekin. Argazki nagusian, arratsaldeko manifestazio nagusia Ama Birjina Zuriaren plazan amaitu zen. Ezkerreko berrietan, Anoetak erabakiko du Lakartujarako txartela final baten itxura duen derbi batean. Azpian, emakume eskultoreek beren lekua eskatzen dute EAEko irudimen kolektiboan. Eskuineko berrietan, Lakuak 276 dosi iraungi onartzen ditu 2025ean, eta 2017tik beste 106 loratzen dira. Ondoren, martxoko Ipar Euskal Herriko udal bozetako funtsezko zenbakiak. Eta azkenik, bombardaketa masiboak Iranen, aginte aldaketa baldintzatzeko mehatxuekin. Euskal Herria irrateari dagokionez, honela diote berriek. Sara San Julian, feminismoak naturalizatu ditugun rolak zalantzan jartzeko laguntza ematen du, eta eraldatzeko bidea da. Ultraeskuinak berdintasunaren kontrako mezuak aizatzen dituen garaian, politika publikoak indartu egin behar direla uste du Nafarroako Berdintasun Institutuak.
baliabide ekonomikoak eta giza baliabideak jarri behar dira atzerapausoak eman ez daitezen. Hala azaldu du Sara San Julian NBI-ko kideak Euskal Herria Irratian egindako elkarrizketan. Eskuineko berrietan, goian, Agustina Azkona, Nafarroako museoak berreskuratu duen 18. mendeko nafar marrazkilaria. Bakarnea Txukarrok Nafarroako lehenengo emakume marrazkilaritzat hartzen dena ekarri du atzoko Gizalaba katalera. Nafarroako museoak 18. mendeko marrazki bat erosi du, San Jeronimo irudikatzen duena eta Maria Agustina Azkona Ibalantza artistak Nafarrak sinatuta. Iruñean jaio zen 1755ean. Aita, Ignacio Azkona Ikarrillo zeukan, noble nafartarra eta Carlos Hirugarrenaren ordenako zalduna zena. Iruñean krimenaren alkate ere izan zen. Behean, Izaro Quevedo. Aurkitutako labezatiek erakusten dute Izarraitz mendilerroan bizitza antolatua izan zezaketela Brontze Aroan. Arantzadi Zientzia Elkarteak Azpeitiko Izarraitz mendilerroan indusketa kanpaina egin zuen 2025ean, eta duela 3800 urte jarduera egonkor eta esanguratsu baten arrastoak topatu ditu. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Kaixo Peio, ongi etorri gurera, zer moduz? Ongi, oso ongi. Konta iguzu pixka bat, gaurkoan Nafarroako herri kirol jokoei buruz hitz egitera etorri zera pixka bat. Pasa den igandean hasitakoak, baina hasi besterik ez dira egin. Konta iguzu pixka bat, zer diren herri kirol hauek, herri kirol joko hauek? Bueno, federaziotik eta Nafar gobernuan antolatzen da herri kirol saio batzuk. Hori, hasten dira 10 urtetik 16etara, 3 kategoria, eta egiten dute lokotxa bildu, txingak eraman, zaku lasterketa, trontza eta korrika. Eta hori da kombinada. Zenbat urte, segi. Eta gero, aurrak eta kadeteak egiten dute sokatira ere bai. Orduan antolatzen dira taldeak eta hortik sortzen da. Gero hitz egingo dugu pixka gehiago frogen inguruan. Noiz sortzen da hau? Zenbagarren edizioa da edo? 39. edizioa da urtengoa eta guraso batzuk orain semea duten parte hartzen, hor dabil. Parte hartu zuten bere garaian eta orain beste belaunaldi bat sartuta dago. Azken urte hauetan, pasadiren edizioetan, zuk parte hartu duzu antolatzaile bezala edo parte hartzaile bezala? Bai, antolatzaile, federazioen bidez, baino gero taldeak, Berriozarko taldeak eta beste kolaborazioa pila bat egin dut urte gehienak. Gehien bat trontza zorrozten, materiala eta gutxi gora bera erakusten nola prestatu kirolariak eta hola. Eta zer da gehien aldatu dena urte hauetan? Aldatu gauza hundirik ez. Gehien bat aldatu da gero eta neska gehiago ateratzen dira. Hori berezi edo iruditzen zait. Aurten ere badaude neska gehiago, joan den urtean ere bai, azken urteak neskak gero kadete mailan gero eta jende gutxiago, zergatik banatzen dira kirol askotan, eta komplikatua da parte hartzea igandero, 4-5 igande jarraian libre izatea parte hartzeko. Baina txikiak oso gustora eta kadeteak ere bai, gero parrandan egiten dute eta ezagutzen dute Nafarroko beste punta jendea eta kriston harremana izaten dute. Zein da joko hauen helburua edo txapelketa honen helburu nagusia zein da?
Herri kirola bultzatzea eta sortzen den norbait, edo, beti ateatzen da jende gustokoa, ez dutela, principala dira futbola, saskibaloia eta eskubaloia eta, gimnasia eta ez dakiz zer, baina, badago jendea, ez da sartzen olako kirolak eta, bilatzen dute tokia eta batzuk, gero ateatzen dira kirolari potenteak. Antolatzailea Herri Kirolen Federazioa da? Bai, antolatzen dugu Herri Kirol Federazioa eta epaileak ere bai. Eta zuek federazio bakarrik antolatzen du edo jasotzen duzue ez dakit norbaiten laguntza? Animatzen da, gehien bat ikastetxeak prestatzen dute taldeak edo herriko jendea norbait ardura hartzen du eta hortik aurrera osatu taldeak. Eta gehien bat da, jendea parte hartzea. Orduan, lehendabiziko probak, probatzen dira, dena parte hartzeko, baina finala izaten da, denak akutxillo, denak joaten dira, nabaritzen da, lehendabiziko probatik oso ongi ateratzen da, baina finala da. Finala beste gauza bat izan. Bai, flipantea da. Ikusgarria hilabete batean nola hobetzen da maila. Finala aurten baztanen egingo da, baina horren aurretik Atarrabiatik, Altsasutik, Arbizutik ere bai, eta pasaden igandean Berriozarretik pasata. Zergatik aukeratu dira kokapen horiek? Zerbait zehatzarengatik? Ez, egiten da bilera bat arduratzeko zenbat taldea apuntatzen diren, eta apuntatuak edo gero interesa duten eramateko bere ikastola edo bere herrira proba, adosten dira eta normalean aldatzen da gehien bat finala. Eta zergatik egiten da herri eta ez aurten egingo da Altsasun, baina erabakitzen duzu aldiz egitea igandero leku diferente batean, zergatik erabakitzen da horrela egitea? Bi gauzak, movida desente da materiala prestatzea, tokia aurkitzea, lehengo gunean Berriozarko frontoia txikia geratu zen. 372 partaideak, gehi gurasoak, gehi ikusleak, zegoen tope. Imaginatzen dut, adin horretan ere guraso asko jungo direla ikustera. Karo, eta gehien bat txikiekin, eta beste batzuk, Nafar Gobernuak arduratzen du autobusak edo eramateko kirolaria, baina gurasoak atzetik joaten dira. Eta finala baztanen zergatik? Zer esan nahi du? Aurten tokatu da, egiten du txandatu, orduan adosten dira talden artean, joan den urtean egin zen ez dakinon, eta aurten beste tokian. Gonbidatzen dugu jendea, igandeko saio hauetara, bertaratzea. Datorren igandean, 11etan, Patez iganda ikastolan izango da urrengoa. Eta aurtengo, aipatu duzu dagoeneko, 372 partai daudela, ezta? Zeintzuk dira taldeak, nola antolatzen dira? Taldeak, jendea, gehien bat arduradunak hartzen dute zerrenda bat, eta gero osatzen dira, badao txikia behintzat, badao talde batzuk dutela, 3 edo 4 multzo banatutak. Orduan zer gertatzen da, lehendabiziko probak nola puntuatzen dira denbora hartzen den talde osoko denborak eta lehendabiziko lauak izango dira finalean, mugitzen dira talde batetik bestea kirolariak. Eta zergatik erabakitzen da hasten zereten aukerrez duenago 10 urtetatik aurrera da, ezta? Txapelketa. Bai, berez 11, 12, 13, 14 eta 15-16. Eta zergatik erabakitzen duzue, adin goiz komiletartean horretatik hastea garrantzitsua da? Polita eta jolasa modura hartzen dute eta gero gustokoa dute. Hemen badago talde batzu, Berriozar eta Ansoainen dago izugarrizko arrakasta. Eskolaz kanpoko kirola antolatuta dago eta jende asko bestea, Baztanaldean eta adibidez ikastolako bai sakanak eta hola, errekreoan eta hola egiten dute gehien bat entrenamentu trontzak eta hola, eta gero gimnasioko tartean eta hola, antolatzen dira entrenamentu egiteko eta probatzeko eta hori.
Herrikirolak, bai, esan. Zailena izaten da gehien bat trontza. Orduan, trontza behar du entrenamentu pixka bat berezi, egurra, materiala eta hola. Baina, bueno, jendea probatzen du eta ateratzen dira, bueno, gero hortik aurrera kadete egiten da Nafarroko txapelketa eta hola, San Ferminetan parte hartzeko eta, bueno, dago pixka bat antolatuta. Kasu honetan, herrikirolak bada zerbait nahiko tradizionala, eta gaur egun gazteentzat agian zailagoa izaten da gauza tradizionalak ikustea, oso errex jasotzen ditugu kanpoko gauzak eta nola lotzen da hori? Errexa izaten da gazteak eta tradiziozko kirol bat, herrikirolak bezala lotzea? Sartzea bai, probatzen du gauza guztian bezala, denak. Gero, gustokoa dutena, beti ateatzen da, eta ikusten dugu, gu urte pila bat daramagu herrikiroletan, eta etortzen zaigu, edo zein herritan jendea, ni gustoko izango dut probatzea aizkora, edo probatzea ez daki zer. Eta modalitate batzuk, eta gonbidatzen diogu, eta gero sartzen dira. Hemen inguruan finkatuta dauden taldeak etortzen dira. Iruñerretik Berriozarko taldea, edo Txantreako taldeak eta hola, harremanak jarri, eta joaten dira entrenatzea, eta jarraitzen dute kirola egiten. Leku batzuetan badaude finkatutako taldeak eta jendean parte hartzen duena. Bai. Eta herrikirolaren bitartez, ze balio transmititzen dira? Bueno, harremana normalean ehuneko 89 oso ona izaten dugu. Gero beti kanpoan geratzen direla, baina harremana, ez dakit, gaur egun, gu hasi ginen herrikirola jendea ez zuen erakusten ezer, baina gaur egun bultzatzen dugu, jakiten dugu dena. Orduan, jendea gustora hasi eta hazi egiten da. Frogak aipatu dituzu hasieran, azaldu ditzakezu pixka bat berriro zeintzuk izango diren frogak. Kombinatua eta sokatira diferentetan, kombinaturen barruan ze froga daude? Kombinatua barruan daude lokotxak, hartzen dute 10-12 lokotxak, gero egiten dira txingak, gero zaku lasterketa, eta korrika, hori kimuak egiten dute. Eta aurrak egiten dute ere bai trontza. 3 korte edo 2 korte, segun adinen arabera. Eta hori, egiten da proba erripeketzen da 3 aldiz, eta hori izaten da proba osoa. Hori galdetu nahi nizun, denek imaginatzen dut ez dituztela neurri berdinak izango. Dago diferentzia handia batzuk ikusten duzu oso handia, beste batzuk oso txikia, baina jartzen dira, ikusten da, jendea prestatzen du, eta maila ematen dute txikiak, bai handiak. Eta adin guztietan frogek iraupen berdina izan dute, hau da, txingako puru berdina, zaku lasterketa luzera berdina? Bai, aldatzen da, bai neurriak, bai pisua. Pisua txingak izango dira 5, 8 edo 10 kiloko adinen arabera, orduan pisua aldatzen da. Eta zakuk ere bai. Zakuetan ere bai. Zure ustez zein da froga ikusgarriena? Dena da oso polita, dena oso polita, zergatik, egon behar dira erne, bateatzeko, edo zein momentuan erortzen da bat, eta galtzen da denbora, eta hori, borrokatzen da dena, orduan, denak oso erne egoten dira. Gazteek badute frogaren bat esaten dutena gogorrena dela? Ez dakit, nola entrenatzen da, gustokoa dute denak. Zailena edo diferentzia handiena normalean atatzen da trontza. Orduan, trontza ongi biltzen direnak, hori nabaritzen da, eta hortarako behar da entrenamentu. Hori galdetu nahi nizun, horrelako zerbaitetarako agian aipatzen zenuena, ez? Trontzak agian behar du entrenamendu beretzi bat, baina gainerako guztian ere bai nola entrenatzen dira, nola prestatzen dira txapelketa honetarako? Batzuk erresa da, 4 marka egin eta lokotxa bildu eta bota saskitxoan eta ikasi nola
ze luzera bota dezakezu barrura, eta hori dena da entrenamentua. Eta politena da nahastea eta ibiltzea denak modalitate guztietan. Gero, azkenean, finalean, beti borrokatzen da atope, orduan, han hartzen dira, egondu gara hor probatzen, nor den azkarrena, eta hola, beti. Eta politena, adibidez joan den urtean, herri desberdinak irabazi zuten 3 kategoria, herri desberdinak talde desberdinak irabazi zuten txapela. Eta ez da beti gertatzen hori? Ez, baina batzutan, joan den urtean denak desberdinak ziren, eta hori polita da, zergatik denak nahi dute irabazi, eta bueno. Imaginatzen dut ere, igande lehiakortasuna ere pixkanaka igotzen jungo dela, finalera iritsi ala. Bai, egiten dira probak, baina ere egin behar da parteide guztia parte hartzea. Orduan, hori, tarteka, azkenean, beti gertatzen da, oherenak harrapatzen dugu, baina politena da, hori, talde modura denak berdinak sentitzea. Hori galdetu behar nizun, talde guztiek parte hartzen dute finalera arte? 4 egun bai, gero finala, denboran arabera, lehendabiziko 4 taldeak, eta sokatiran ere bai, puntuak eta dira proba guztiak. Sokatirari buruz egiten duzula, ikusi dut pixua neurtzen duzuela sokatirarako. Nola kontrolatzen duzue hori? Izaten duzue bertan baskula bat eta listo edo nola egiten duzue? Sokatira importantena, edo ia importantena, gauza importante da pisua, orduan, mailako mantentzen da, baino adibidez gazteak baimena dute, normalean 8 bider 8 egiten dira, baino, taldeak, bederatzikin ez dira sartzen, ez dira harrapatzen kiloak, orduan, adibidez neska finak diren, edo mutilak, edo baldin baduzu, indartsu bat taldean, beti sartu behar duzu beste bat txikiagoa konpensatzeko kiloak. Hori, imaginatzen dut ere prestatzeko ez dela erresa izango horrelako antolamendu bat egitea. Gaur egunen prestatzen da, gehien bat entrenatzen da polearekin, kontrapesoen kontra, eta mugitzen da jendea, alde batetik bestea, hori nabaritzen da taldeak berriak eta hola ez dute kontrolatzen, eta beste taldeak jendea munduko txapelketan parte hartu duena eta hola, eta hori maila igotzen da. Bai, jakiten dute nola jarri, zuzentzen dute, eta hori poleakin aurreratu, atzeratu jendea, eta ematen du tontakeri bat, baina aldatzen da kirolariak puntu batetik bestea, eta nabaritzen da pila bat. Sokatira ere, beste frogekin parekatuta, bada diferentean ere ustez, bestetan agian, beste aurka lehiatzen zeran arren, zuk zurea egiten duzu, sokatiran parez zaude bestearekin. Horrek zer eskatzen du fisikoki edo mentalki bada zerbait diferentea edo beraientzako berdina da? Berdina ez daki, bakoitza ematen du aldu dena, orduan, baina badago sufrimenduen arabera, kirola maila izateko behar da sufrimendua. Pentsatzen dugu, portentoa da, portento ere sufritzen du. Normalean jendea ongi biltzen dena, badute fakultadea, baina badakite sufritzea ere bai. Eta badago beste batzuk ez dutela ematen aldutena, orduan hori. Igande hauetan, imaginatzen dut, alde batetik geroz eta gehiago ezagutzen jungo dela jendea eta giroa hobetzen jungo dela, baina beste alde batetik agian ere lehiakortasuna areagotzeak agian giroa ez du mantentzen, nolako izan da giroa, aipatu duzu oso giro polita izaten duzuela, baina hobera juten da aurreratu ala edo hor mantentzen da? Giroa mantentzen da, eta lehengo egunean komentatu nuen guraso batzukin ezagunak, daude prest, nola mugitzen dira Nafarroan zehar, egun pasa joatea familiarekin, eta hori, baina, gero komentatu zidan, hori autobusa
ere, etortzen direla, bueltatu behar direla autobusez, eta orain nola geratuko gara egun pasa, eta hola dabiltza, baina giroa oso ona. Plan politak egiteko aukera ematen du ere. Bai, jendea bilatu dugu, joan behar gara batzanera, egun pasa, edo bestela Sakan aldera, edo Iruña aldera, edo aprobetxatzen da. Taldeek estrategiak edo nola erabiltzen dituzte? Gehien bat soka bai. Besteak, normalean azkar joaten dira atope, eta nabaritzen da, lehendabiziko probatik finalera, astero hobekuntza nabaritzen da, astero. Eta nekea ez da nabaritzen? Mantentzen dute... Arazoa da, dena bizkorra ateatzen dira, eta gero bukatzen dute, batzuk zorabiatuta, batzuk zorabiatu osoak, ematen dute dena, orduan, hori. Ez dakit, txapelketa honek gazteentzako presioa edo, ikusle askoren aurrean herri kiroletan jokatzeak, presioa eragiten die edo nola daramate hori gazteek? Bai, urduritasuna bai. Gero, hasten direnean eta gero izugarrizko potza. Hori, kirola izan edo gonduaren hori bizitza, hori izan du da dena. Aipatu duzu oseran, 372 partaide, komentatu dugu, hasi aurretikan, aurretan 21 talde, aipatu dituzu kerez banago. Azken urteetan gora junda edo zein izan da pixka bat? Joan den urtean zertxo bai gehiago ziren, baina hor mantentzen da. Joan den urtean izan duzen, uste dut, gehien parte hartu zutena, ez dakit zehazki, baina ia 400 partaide izan du ziren. Eta, gutxo gara bera mantentzen dira, eta, batzen bat berria ikastola Padez Iganda eta Sarrigurengo ikastola eta hori sartu dira, eta, egiten dugu azken urteak herri kirol ezagutu, eskolaz eskola ibiltzen gara, 5-6 eskola desberdinak, hori gehien bat mugitzeko edo aukera dagoen parte hartzeko. Aipatu duzu baita ere, nabaritu dela asko nesken igoera. Orekatuta dago gaur egun mutilien eta nesken partaidetza? Aurten 200 neska eta 172 mutilak. Nabaritzen dira neska gehiago. Gero bidean galtzen dira gehienak, baina hori. Arrazoa da, lehendabiziko txikiak 21 talde eta besteak daude 7-8 aurrak eta hori, baina hori gehien bat da, denak daude edo futbola edo beste kiroletan sartuta. Eta horregatik behar da jende gehiago taldean, zergatik batzuk agian igual pilota partidua txapelketan daude edo futbolan dute eta hola, eta Txapelketa hau ospatzen duzuen herrientzat, zer suposatzen du beraien herrietara joateak? Antolatzen den herria edo tokia kriston jendetza. Bai taberna, bai kiroldegia, bai dena, orduan hori movida bat da. Eta gero, jende asko, aprobetxatzen dugu joateko eta egoteko, eta bazkaltzeko, edo egun pasa. Uste duzu bertako parteidekin zer ikusi ez daukar inork jumarko lukeela ikustera? Jendea bai joaten da, bai gurasoak, bai familikoak, bai herriko jendea ere, bai. Beti ateatzen da zerbait berezi, eta gero oso polita dira, gazteak, paleiak, korrak izatea. Bukatu baino lehen, ez dakit nahiko zenukeen gonbidapena bota, edo gogorarazi lekuak norbaitek gerturatu nahi baldin badu? Norbait nahi badu, Nafarroko Federazioan harremana jarri, edo bestela, Berriozarko, Ansoaingo, Txantreako, edo zein Sakanaldean badaude, edo hori, eta gu klub bezala, ni ere Zuragai herri kirol taldea antolatuta dugu, eta hor jarraitzen dugu laguntzen eta materiala prestatzen, eta hori behar dena, hori, lehendabiziko urtean ni jartzen du Padez Iganda, duela urte pare bat edola hasi ziren,
Eta ni utzi nion trontzak eta hola, hasteko. Gero ja, bakoitza moldatzen da bere kabuz. Imaginatzen dut ere zuretzako hilabete hau lanez beteta egongo dela. Bai, badago lana. Materiala mugitzeko, normalean taldeak mugitzen dira, baina, behar dute, lehengo gunean, eskatu ziguten asto bat, berrezarkoa bat zeuken 3 edo ez dakit, eta behar zuen beste bat, edo, Mi esker Peio etortzeagatik, animo hilabete honekin, gelditzen dira 4 aste, eta ez dakit bukatu horretik beste zerbait esan nahi duzun. Ez, talde berria nahi badute atera, pozik hartuko dugu. Gonbidapena luzatuta. Bai, edo zein, Riberan edo Lizarraldean, gazte mailan ateratzen ari dira, eta Fallan eta hola mugitu dira, eta osatu dute talde bat, eta hola, baina, Oso ondo Peio, mi esker etortzeagatik eta hurrengora arte. Zoi aukera hau emateagatik. Ez da, ateak beti irekita izango dituzue. Bale, eskarrik asko. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Gaur Kantauri isurialdean giroa eguzkitsua izango da, eta temperatura maksimoek udaberriko itxura hartuko dute berriro. Arratsaldean, kostaldean brisa ibiliko da. Hegoaldean eta ekialdean zerua hodeitsuago egongo da, eta baliteke noizean behin tantaren bat edo beste egitea. Giroa epela izango da bertan, baina maksimoak ez dira iparraldekoak bezain altuak izango. Hego ekialdeko haizea ibiliko da, eguerdi aldera harroago. Ostegunean eguraldia ezegonkortu egingo da. Egunaren hasieran hego ekialdeko haizea ibiliko da eta ostarteak agertuko dira oraindik. Eguerditik aurrera haizea ipar-mendebaldera aldatuz joango da. Kostaldetik hasita eta hodeiak ugarituz joango dira. Arratsalde gau partean, zerua oso hodeitsu egongo da. Zaparrada batzuk egingo ditu, baliteke trumoitsuak izatea eta temperatura jaitsi egingo da. Hala ere, temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.